Arratsaldeon. Euskal Herria Bildukoak ere elkartu egin gara eta horri gara Arrasatera, herrira mugimenduak antolaturiko manifestazio horretara. Lehenengo eta behin esan behar dugu ez dagoela ulertzerik nola gobernuak ez dituen onartzen neurriak egoera honi amaiera emateko. Oso larria da, giza eskubideen arlotik eta legearen arlotik ere, oso larria da honelako egoera batera heltzea. Eta salatu nahi dugu gobernu espainolak duen jarrera imobilista eta legearen kontrakoa. Bestalde batetik, herri honetan bertan ere, erakundeek eta instituzioek pausu bat eman behar dute aurrera, ez da nahikoa esatea, ez dala egokia sakabanaketa, eta gero honelako kasu baten aurrean ezer ez esatea eta ezer ez egitea. Beraz, Eusko Jaurlaritza bera, edo Legebiltzarreko Giza Eskubideetako Batzordeak, edo beste erakundeek erantzun bat eman behar diote egoera honi. Ze gaur daukagu Josu Uribe Etxebarriaren kasua, baina bihar etzi izan daitezke beste batzuk, beste 13 kasu daude oso egoera larrian. Eta unea heldu da egoera honi amaiera emateko. Eskerrik asko guztiei.